Baltzenekien 06 urte arteko etapa funtsezkoa dela aurren garapenean? Garapen horretan, arazoak daudenean 6 urtera arte tratamenduen eraginkortasuna askoz ere handiagoa da. Horregatik, Bizkaiko Foru Aldundiak arreta goiztiarrerako zerbitzua eskaintzen du, nahasmendu motaren bat duten adin-tarte horretako haurrak tratatzeko. Zerbitzu hori eskuratzeko, hasieran ez da ordaindu behar zenbateko itzulgarri bat, erabat doan da hasieratik amaierara. Zure semeak edo alabak zerbitzua behar duela uste baduzu, lehenengo pausoa eskatzea da. 4 lekutan eska dezakezu. Bizkaiko Foru Aldundiko Gizarte Ekintza Sailean. Zure udaleko gizarte zerbitzuan. Haurraren ikastetxean. Edo Osakidetzan. Ez du axola non egin den arreta goiztiarrerako eskaera. Foru Aldundiaren Gizarte Ekintza Sailera iritsiko da beti, ura baita zerbitzua koordinatzearen eta bideratzearen arduraduna. Bigarren pausoa Foru Aldundiko arduradunek emango dute. Zure eskaera jaso ondoren, bilera baterako hitzordua egingo dute, eta osasunaren arloko eta ikastetxeko profesionalek hartuko dute parte. Bilera horretan, haurraren premiak aztertuko dituzte eta arreta osoa eta koordinatua eskaintzeko profesional bakoitzak izan behar duen zeregina zehaztuko dute. Hirugarren pausoa ere, Bizkaiko Foru Aldundiak emango du. Behar den tratamendu mota eta intentsitatea zehaztuko ditu eta tratamendua jaso ahal izateko hitzartutako zentroen zerrenda helaraziko du. Hori guztia foru agindu batean jasoko eta argitaratuko da. Azkenik, zentroa aukeratu ondoren, zure semeak edo alabak zehaztuko zaion tratamenduari ekina ahal izango dio. Arreta goiztiarrerako zerbitzu honen bitartez, Bizkaiko Foru Aldundiak herritarren ongizatea zaintzen du eta bereziki premia bereziak dituzten adingabekoena eta haien familiena. Elkarrekin lan egiten dugu gizarte hobe baten alde.